arratsaldeon, eskerrik asko Javier, eskerrik asko Daniel, eskerrik asko dantzariei, kantariari, bertsolariei, eskerrik asko zuei guztiei. Hona dentorrela pertsona batek izan dit. Ondo hartzen, baina indartsuago. Eta hainbat iritzi ezberdin gaude hemen, eta guztiok bat gatoz. Elkarrekin gaude guztiok. Beste politika bat egitera gatoz, eta beste modu batera gatoz egitera politika hori. Gure modura. Ikasi izan dugun modura azkeneko urte guzti hauetan. Lortu izan dugu bestea ezagutzea, onartzea, mintzatzea berarekin eta azkenean akorduetara heltzea. Hori lortu dugu, eta bide handia egin dugu, eta bide horretan segitu behar dugu aurrera. Kultura hori, elkarrezketaren kultura, gizartera eraman behar dugu. Normalizazio politikoa, eta bestea da justizia soziala, zein baina zein garrantzitsua. Bakegintza behar dugu, bakea bizi behar dugu herri honetan, eta badakigu nola egin, badakigu zer egin behar dugu, hemen Donostian, Aieten marraztu zen ibilbide horria. Zati bat eginda dago, baina beti alde beretik bultzatuta. Desoreka da. Alde batetik, eta bere jarduera amaitu du. Eta Euskal Herria Bilduko indar guztiek onartu dute mina, biktima guztien oinazia eta ezagutzea. Eta aurrera egin da bitartekarien aldetik. Nazioarteko bitartekariek ere aurrera egin dute adresendo bat sortu dute. Eta beraldetik eskatu die bi estatuei amaitzeko borroka honetan hitz egin behar dela armei buruz eta presioei buruz. Eta hori da Aietetik lortu den guztia. Punto, horraino. Eta falta da bi estatuek onartu egitea badagoela gatazka bat, eta gatazka hori behin betiko eman behar zaiola amaiera. Alde batetik, onartuz, gatazka hori eta armak nola utzi behar diren, baina batez ere onartuz presioen egoera hori konpondu behar dena. Baina ez
Aktif Quebekoa Zenean, zuekin Daniel Dar. Et comme le peuple québécois
en fait et en droit, titulaire des droits universellement reconnus en vertu du principe de l'égalité de droits des peuples et de leur droit à disposer d'eux-mêmes. Je suis ici pour vous dire à vous, femmes et hommes qui luttez pour la liberté du Pays Basque, et vous le rappelez, dans la charte de l'ONU, dans la charte des Nations Unies adoptée à San Francisco en 1945, les peuples des Nations Unies ont proclamé leur foi dans l'égalité des nations grandes et petites. Comme le Pays Basque et comme le Québec, mais aussi comme la Catalogne, l'Écosse, de choisir leur statut politique et de devenir des États souverains et indépendants, si tel est leur désir. Que l'État espagnol, que l'Espagne, mais aussi les autres États de l'Union européenne et des Nations Unies auront le devoir de respecter la volonté populaire et qu'ils reconnaîtront dans ce aucun obstacle diplomatique n'entravera, j'en suis convaincu, l'entrée du Pays Basque dans le concert des nations. Je suis ici pour vous dire, à vous, mes camarades de la nation basque, que l'indépendance pour le Pays Basque lui permettra d'affirmer son identité en Europe et dans le monde, et d'assurer en toute liberté, votre liberté, son développement économique, social et culturel, mais aussi d'agir dans l'intérêt du développement durable et humain. Je suis ici pour vous dire que les avantages de l'indépendance nationale pour le Pays Basque, comme pour le futur pays québécois, sont multiples et que cette indépendance permettra de mieux faire respecter ici, au Pays Basque, vos droits fondamentaux, qu'elle vous donnera les outils pour garantir un niveau de vie décent et de lutter contre la pauvreté, pour assurer mieux encore l'égalité des hommes et des femmes, pour agir dans le meilleur intérêt des jeunes, et il y en a beaucoup ici ce soir. Vous devez être fiers, Madame la Présidente, de voir tous ces jeunes ici qui travaillent et de protéger l'environnement, d'investir dans l'éducation, mais aussi, et je sais que c'est important pour vous, de promouvoir la langue et la culture basque et de la faire rayonner en Europe et dans le monde. Je suis ici aussi pour vous dire modestement qu'il faut chercher, vous êtes en campagne électorale, à persuader nos compatriotes par la voie démocratique que l'indépendance
est la meilleure voie d'avenir pour nos peuples, votre peuple basque, notre peuple québécois. Je suis ici au Pays Basque, fier d'être, dans votre Euskararia si chaleureuse, qui nous enseigne la résistance des peuples, la résistance des nations. Je suis ici chez ce peuple européen de notre communauté internationale pour souhaiter que vous entendiez le 21 octobre prochain, plus que jamais auparavant, la voix de la liberté et que des gens comme vous, Lecce Vita, deviennent des membres du Parlement basque pour mener à terme le combat pour l'indépendance nationale. Vive le Pays Basque! Vive le Pays Basque!
Zientzia Elkarteak erromatarren garaiko iturisa hiria aurkitu du. Antzinako hiri euskaldun hori aurritzen dago Nafarroa garaian. Erromatarren galtzaren ondorioa. Kontsidera dezakegu abiadura handiko bidea zela galtzadura merkantziak hiriko auzoan garraiatzeko. Erromatarren galdein zuten. Aldein zuten euskalduntik, baina iturisak hiri hartako euskaldunek hiru gauza utzi ziguten ondare. Hasteko, erromatarrei ikasitako latina, eraikuntza eta mehatren industrialena eta bestelako ezagumenduak. Jarraitzeko, euskara. Eta amaitzeko, lurra. Ezagumendua, euskara eta lurra. Euskal Herria. Guk, mendeko euskaldunok, hori berori utzi behar dugu ondare gure giloi. Ezagumendua, euskara eta lurra. Hori beste batzuk egin dute. Hori lana ez da hori. Privilegioak murriztu behar ditu, ez eskubideak. Ez dugu onartuko gure ekonomikoak babesi gabe uztea. Ez dugu onartuko osakuntza egiturak murriztea. Ez dugu onartuko hezkuntza murriztea. Herri honetan sinesten dugu. Badakigu, izugarrizko gertasunean duela krisi batzetatik ateratzeko. Orain baino lehen izan du eta orain berriz egingo du. Hala ere, eredua aldatu behar du. Ezin erabil daitezke baliabide publikoak bakan batzuen mesedetan orain artean egin duten moduan. Badago beste moduan. Badago baliabiderik, badago prestutasunik eta badago borondaterik. Egin dezakegu. Estamos poniendo en práctica otro modo de hacer política. Priorizar las personas y la justicia social. Y vamos a extender este modelo a todos los territorios de Euskal Herria. Que los ricos paguen más. Que acabe con el despilfarro de las grandes infraestructuras y se invierta en servicios sociales. Otro modelo en el que Euskara sea la referencia principal en la teoría y en la práctica. Espainiako artistikoak eskatuta. Ez talde eskaturik norbertzerekin, ez etxein egiten duten pertsonekin, ez artistikoen zorduinak eta kezka Espainiaren batasun santua. Espainia austerena, independentziaren aurka sobre los nacionalismos y sus exigencias morales y nacionales. Bakarrik formatu moda eta zakokenetan artistea eta gerra zentzura deitzea. Aitoa, hainbat batzua. Eta gero nahi dizkidu eskubideak hezkuntza politika eta eskubideak
testikoak eta Espainiako gobernuak bat. Horietan jarduan, Espainiako Justizia Ministroak izan du Gipuzkoako Aldundiaren euskararen defentsan que de indicios claros de no constancia la ley. Los indicios claros nos betirizaban. Euskararen agoia bakiak dira. Euskara baztertu eta zokoratu nahi du beti bezala. Gipuzkoa, Euskarareko herrialderik euskaldunena da. Ez aldakite euskara dela euskaldun egiten gaituena. Ez aldakite ez dagoela euskararik euskaldunik gabe. Ez aldakite euskarak eta euskaldunak lurralde bat behar dela bizitzeko. Gipuzkoa euskalduna da. Euskalduna gara eta arro gaude. Udalak, aldundiak eta gobernuak euskaldunak nahi ditu. Zer gorroko kodase daukate euskara ikastea eragozten direnik? Ez diego eskatuko euskara egitena, bakarrik errespetua eskatzen direnik. Gipuzkoako foru aldundiak indarrean dauden legeak eta gauzorrak aplikatzea besterik zituen. Noiz arte aurrantatu behar du euskaldunok gure eskubideen zartaketa hasi. Gracias.
eskertzameak eta aldaketa nahi duten pertsona guztien botoak behar ditu. Zuek, denok bikotu behar dugu militante suaga. Euskal Herriko txoko guztietara iritsi alizatzen. Hau da, gure bezala. Soluzio argia. Independentzia Euskal Herria bildu.
baina indartsuago. Eta hainbat iritzi ezberdin gaude hemen, eta guztiok bat gatoz. Elkarrekin gaude guztiok. Beste politika bat egitera gatoz, eta beste modu batera gatoz egitera politika hori. Gure modura. Ikasi izan dugun modura azkeneko urte guzti hauetan. Lortu izan dugu bestea ezagutzea, onartzea, mintzatzea berarekin eta azkenean akorduetara heltzea. Hori lortu dugu, eta bide handia egin dugu, eta bide horretan segitu behar dugu aurrera. Kultura hori, elkarrizketaren kultura, gizartera eraman behar dugu. Normalizazio politikoa, eta bestea da justizia soziala, zein baina zein garrantzitsua. Bakegintza behar dugu, bakea bizi behar dugu herri honetan, eta badakigu nola egin, badakigu zer egin behar dugu, hemen Donostian, Aieten, marraztu zen ibilbide horria. Zati bat eginda dago, baina beti alde beretik bultzatuta. Desoreka da. Alde batetik, eta bere jarduera amaitu du. Eta Euskal Herria Bilduko indar guztiek onartu dute mina, biktima guztien oinazia eta ezagutzea. Eta aurrera egin da bitartekarien aldetik, nazioarteko bitartekariek ere aurrera egin dute talde sendo bat sortu dute. Eta beraldetik eskatu die bi estatuei amaitzeko borroka honetan hitz egin behar dela armei buruz eta presioei buruz. Eta hori da aldetik lortu den guztia. Punto, horraino. Eta falta da bi estatuek onartu egitea badagoela gatazka bat, eta gatazka hori behin betiko eman behar zaiola amaiera. Alde batetik, onartuz, gatazka hori eta armak nola utzi behar diren, baina batez ere onartuz presioen egoera hori konpondu behar dena. Legeei musin egin diete. Edoratu egin dute estatuko ebazpena. Eta gainera prebalikatu egiten duela onartu egin du barne ministroak. Berak esan zuen, Unibertsitarria estatuko ezazuen prebalikazioan egongo zela. Ministro jauna, beste 13 daude egoera horretan,
administrua delitu egiteagatik prebarikatzen. Bigarren etala, gure bigarren helburua, akorduak lortu nahi ditugu gure bigarren helburua burutzeko eta hori da justizia soziala. Hemen, zuek, guk, hemen, Gipuzkoan, hasi gara bide hori urratzen nean. Hemen, hasi gara demostratzen posiblea dela. Egin daitekeela ezkerreko politika bat pertsonetan oinarrituta. Hemen, zuek, guk, danok, ari gara demostratzen posiblea dela babestea ahula, posiblea dela gelditzea desjabetzea, posiblea dela fiskalitate progresibo bat egitea, posiblea dela ekonomia errealari begiratzea. Zuek, zorionak, egiten ari zarete, zuek. Queremos hacer otra política justa, una política creativa, valiente, diferente, con coraje, con energía. Queremos hacer la política que hemos aprendido estos años, la política del encuentro, del reconocimiento del otro, del diálogo, de llegar a acuerdos, porque estamos convencidos de que la política que plantea Euskal Herria Bildu es buena para toda la sociedad, no solo para los votantes de Euskal Herria Bildu, es buena para el conjunto de la sociedad vasca, porque estamos pensando en construir un país, estamos pensando en hacer nación, estamos pensando en empezar por esta comunidad y seguir avanzando hasta conseguir Bildu Euskal Herria. Etxeko lana daukagu, egitea daukagu oraindik ere. Legebiltzar honetan proposatuko dugu indar politiko guztien artean akordu bat erabakitze eskubidea praktikara eramateko. En esta próxima legislatura, en el Parlamento de Vitoria, vamos a proponer, a empujar un acuerdo entre las fuerzas políticas para ejercer el derecho a decidir. Y esa es nuestra promesa. Decidir con quién queremos vivir, decidir cómo queremos conducir, decidir cómo queremos organizarnos, decidir quiénes somos, decirle al mundo que somos vascos en sustantivo, sin adjetivos. Eta hori da, hurrengo legebiltzarrean egin nahi duguna. Esan digute ez dela posible, desukazko, esan dizkigute. Esan digute lemoiz itzidezkero asa gana konduela bakarrik. Esan digute independentzia kimena dela. Esan digute nafartarrak ez direla euskal hiritarrak, hori tontokeria. Esan digute herritzikiak ez direla bidaragarriak mundu globalizatu honetan. Gezurra, gezurra, gezurra. Ezin gezurra. Guk frogatuko dugu, eginetan frogatuko dugu, zuen laguntzarekin eta hemengo taldearekin posiblea dela
Eskerrik asko guztiei gaur siesta galtzeagatik. Eta bigarrena, ez asko mesedez, etxera eskuasunean, nire bezarka handiena ematen gaur etorri ezin izan duten guztiei. Eta bide hori beketik pasatzen da ezinbestean. Nafarrak, arabarrak, lapurtarrak, zuberotarrak, bizkaitarrak eta gipuzkoarrak denon batera helburu batekin. Independentzia. Animo, lanera,